Haurra da gure arretagune nagusia. Bera da honen guztiaren ardatza. Gure lana, zuhaitz honena, haurraren eskura adar sendo, egoki eta segurua jartzea da. Berez, haurrak dakarren ikasteko grina hori behar bezala asetzeko. Elkarlanien zaintzendan arbolak danondako frutuek dakartza. Betiko bidiek betiko lekuetara erueten gaituzte, eta guk urrina ufan gure du. Pertsona osasuntsu eta askiek gure ditugu. Sustar zenduetatik azken arramaraino garena gare eta sentitzen dugun ilusio handi horrek esaten duzku gure lana loratzen ari dala. Ze politxa geratu jakun. Ja. Konturatu zara, zenbat jente ibili garen honetan? Ja. Hemengo honek bakarrik ez, Ja. Ikastolakoak, esaten dozu ez? Bai, haurdanak, eta gurasoak, eta irakasleak, eta Pedagoguak. Bueno, bai horrek. Ba, eskerrik asko da noiez? Eta zuri. Eta zuri. Zu, eta aurrezkuntza eta gero? Lasai. Konfiantzan, pedagogia. Hori da, lortu duzu.